Ariketa honetan, zatiki algebraikoen arteko biderkaketak ateratzen dira. Orduan, zatiki algebraikoen arteko biderketak edo zatiketak agertzen direnean, hasieratik ez biderkatu, edo ez zatitu, ez biderkatu hasieratik. Egin behar duguna da, faktorizatu. Faktorizatu ikusteko ia zeozer simplifikatu aldugun. Hori da egingo duguna. Beraz, hau garatuko zen, 9x, bider x gehi bat, x ken bat, sartu aldu guri zatiki algebraiko bakar batean, biderka komuna 3 bider x ken bat, 3x karratu. X ken bat eta x ken bat, simplifikatzen dugu, bat. X zati x, bat. Eta bederatzi zati bederatzi, bat. Beraz emaitza, x gehi bat, xen. Hori izango litzateke. Bigarren ariketa honetan gauza bera. Biderkatu beharrean, faktorizatu. Orduan, sartzen dugu dana zatiki algebraiko batean, hori kakoekin, kako barik txartu egongo litzateke, eta biderkagai komuna ateratzen dugu lehenengo biderkagaian, 2 bider x ken 3. Bigarren polinomio hau, izango litzateke labur bidezko formularen bidez, x gehi 2 karratu. Zati. Izendatzaile lehenengo polinomio, bebai labur bidezko formulen bidez, batuketa biderkenketa x gehi 2, x ken 2. Eta bigarrenan ere labur bidezko formularen bidez, hemen kenketa bat agertzen denez, bigarren labur bidezko formularen bidez, idazten dugu x ken 3 karratu. Orain simplifikatzen dugu, x gehi 2 zati x gehi 2, bat, x ken 3 zati x ken 3, bat, eta orain emaitza, 2 bider x gehi 2, zati x ken 2, bider x ken 3. Berriro ere, faktorizatu egiten dugu, sartzen dugu dana zatiki algebraiko bakar batean, biderkatzen dagoelako, eta zenbakitzailean biderkagai komun ateratzen dugu, x ken 3 bider x gehi 3 daukagu, zati x bider eta x karratuken bederatzi, labur bidezko formularen bidez, x gehi 3, x ken 3. Eta orain, simplifikatzen dugu, x gehi 3 zati x gehi 3 bat, x ken 3 zati x ken 3 bat, eta x ken x bat. Beraz emaitza, bat. Ariketa hau faktorizatu egiten dugu, x gehi 5, eta x karratuken 25, da x gehi 5, zati x ken 5. Eta izendatzailea, x ken 5, eta hemen kontuz, x karratu gehi 25, ezin dugu deskonposatu. Horrela geratzen da. Ez dugu aurkituko errorik, erro errealik, x karratu gehi 25, 0 egiten da besanak. Beraz, x karratu gehi 25. Eta orain simplifikatzen dugu, x ken 5 zati x ken 5, beraz geratzen jaku x gehi 5 karratu, zati x karratu gehi 25. Kontuz, ez da gauza bera, x gehi 5 karratu, badakigu izango litzatekela x karratu gehi 10x gehi 25, eta izendatzailean daukagu x karratu gehi 25, faltak da 10x gaia.